Kaixo, asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Autoen matrikulazioak gorantz jarraitzen du urtarrileko datu honen ondoren. Otsailean, 2006 turismo baino gehiago matrikulatu dira Euskadin. Hau da, 2025ko otsailean baino 11,1 gehiago. Bilakaera positiboekin jarraituz, otsailean, ia 476.000 pertsonak bidaiatu zuten Euskal aireportuetatik. Hau da, urte aurteko 2% igoera izan zen. Horrela, jadanik, 5 urtez jarraian igo da aireko trafikoa otsailean. Azkenik, lan egindako ordu bakoitzeko guztizko soldata kostua 22,2 eurora igo zen 2025ean. 2024ko datua baino 3,3 gehiago, eta urteko inflazioa baino 3% gehiago. Hurrengora arte!